Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jauna, zure zerbitzariok ez gera nor zure ondoan, eta gure pekatuek benetan nahi gabetzen gaituzte. Egizu poztu gaitzala gu salbatzera datorren zure semeak, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Poztu zaitez, aurri gabe agor zauden hori. Egizu irrintzi eta deadar. Aur minik ez duzun horrek. Aur gehiago baititu baztertuak, senardunak baino dio jaunak. Haunditu ezazu zure oial txabolaren zabala. Zabaldu lasai zure txabol oialak. Luzatu lokarriak, gogortu zutikakoak. Ezker eskuin zabalduko baizera. Zure ondorea herrien jabeiz egingo da, eta hutsik dauden hiriak beteko ditu. Ez izan beldurrik, etzera lotsagarri gertatuko. Ez gorritu, ez zaituzte laidotan utziko. Ahaztuko duzu ezkongabearen lotsakizuna. Ez duzu gogoan izango alarguntzaren laidoa. Zure egileak bere emazte egingo zaitu. Haren izena diren guztien jauna. Israelgo santua zure salbatzailea lur osoaren jainko deritza. Emazte baztertu eta atsekabetuari bezala. Dei egiten dizu jaunak berriro. Gaztetako emazte baztertuari bezala, dio zure jangoikoak. Apur batez baztertu zindudan, baina maitasun handiz biltzen zaitut berriro. Haserre aldi labur batez, gorde nuen nere aurpegia zuregandik, baina betiko ongi nahiez maite zaitut, dio jaunak zure salbatzaileak. Noeren egunetan egina egiten dut, orduan zin egin nuen. Uholdeak ez zuela gehiago lurrik estaliko. Horrela zin egiten dizut orain, ez natzaizula berriz haserretuko. Ez zaitudala zematuko. Mendiak tokiz aldaturik ere, mendiskek koloka eginik ere, nere errukia ez da zugandik aldenduko. Nere pake elkargoak ez du kolokarik egingo. Honela dio maite zaituen jaunak. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Goretsiko zaitut jauna. Goretsiko zaitut jauna, onik atera nauzulako. Etxaiak nitaz posten utzi ez dituzulako. Jauna, leizetik nere bizia atera duzu. Zurora dijoa zenengandik bizirik gorde nauzu. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Joanen mezurariek aldegin zutenean, Jesus Joanez mintzatzen hasi zitzaion jendeari. Ze ikustera atera zineten basamortura, haizeak astintzen duen kainabera bat, edota zer ikustera atera zineten, apain jantzitako gizonen bat. Apain jazten direnak eta atseginkerietan bizi direnak errege jauregietan egoten dira. Ze ikustera atera zineten bada, profetaren bat, baietz diozuet, eta profeta baino gehiago den bat. Horrentzat bai dago idatzirik, begira, hor bialtzen dut nire mezularia zure aurretik, zuri bidea prestatzera. Horrenik esan, ez da sortu amaren semerik, Joan baino handiagorik. Hala ere, jangoikoaren arreinuan txikiena, ura baino handiago da. Hori entzunik, herri osoak eta zergalariek aitortu zuten jangoikoaren zuzentasuna.
eta Joanen bataioa hartu zuten, baina lege irakasleek eta farisearrek haren bataioa baztertuz, galerazi egin zuten Jangoikoak haiei buruz zuen asmoa. Jaunak esana. Ikusten dugu baita ere, Joanekin gutxi gorabehera Jesusekin bezala gertatu zela. Joanek Jesusen bidea prestatu zuen. Jesusentzako bidea nolabait ere, berak lehengo profeta zaharren eginkizuna kunplitzen zuen, iragartzea etorriko zela salbatzailea, eta berari tokatu zaion bertan zegoela, eta gainera Jordan ibaian berak pertsonalki bataiatzea. Horregatik, esan genezake itun zaharreko eta Jesusek hala dio azken profeta dela. Baina Jesusek dio profeta baino gehiago dela Joan. Baita ere, itun berriko esan genezake lehenengo kristaua bezala, edo Jesusen lehenengo jarraitzaile bezala, berak aitortu baizuen, berak esan baizion ni naiz inor zu bataiatzeko, zuk bataiatu behar nauzu ni. Eta horregatik, Joanek ere bidea prestatu zion Jesusi. Ikusten dugu, eta garbi dago, evangelioak irakurtzen ditugunean, itzal handiko pertsona zela. Bere koherentziak, bere bizimodu gogorrak, bere gauzak adierazteko garbitasunak, bere esan genezake egia maitatze hori jendeak nolabait ere estimatzen zuen. Eta Jesusek dioen bezala ez ziren jendea ez zen agertu norbait importantea ikustera, apain jantzitako pertsonajeren bat, ez ziren joan norbait famatua eta importantea eta aberatsa eta boteretsua aiatu zelako. Baizik eta oso pertsona xumea aiatu zen, austeroa eta kasik esan genezake abereen larruz eta jazten zena eta basamortuan altzuena jaten zuena, baino bere autentizidade horrek erakartzen zuen jende asko. Eta ikusten dugu, hasieran esan den bezala, Jesusekin bezala, pekatari konsideratuak zirenak, gaizki ikusiak zeudenak, bazterturik zeudenak, hoiek entzuten zutela hobeki, sakonago, Joanek zioena, eta barneratu egiten zuten eta bizimodua aldatu. Humiltasunez entzuten baizuten. Ohartzen baiziren haiek barkazio horren premia zeukatela, jangoikoaren premia zeukatela. Ordea, farisearrek eta legelariek eta apaiz nagusiek eta ez zioten bat ere kasurik egiten Joani. Bere kontran, akaso igual Jesusen kontra bezala ez, baina betire ez zioten entzuten, ez ziren bihotz berritzen, arroak zirelako. Ustez dena ongi egiten zutelako, haiek besteen gainetik jartzen zutelako beren burua. Horregatik Jesusek dio gauza bera, haiek galerazi egin zutela, jangoikoak haiei buruz zuen asmoa. Seguru asko, bestelako jarrera izan balute, garai hartako farisearraiek eta humiltasunez ulertu izan balute Joanek esandakoa, eta gero onartu izan baluten Jesusek erakutsitakoa, eta pozik hartu, ohartuta Jesusek gauza harrigarriak egiten zituela, ohartuta Jesusek liburu santuak ituntzarra eta maite eta ezagutzen zuela, eta gainera benetan ongi adierazten zuela, den bezalakoa. Horiek denak onartu izan balituzte, seguru asko gauzak oso ezberdin izango lirateke. Eta judutarrek edukiko zuten, garai hartako judutar gehienek behintzat, Jesus beste modu batera ezagutzeko aukera. Baino, Jesusekin ere gauza bera gertatu zen, eta ez dut esaten garai hartako jendea kritikatzeko eta bakoitzako jangoikoak bakarra ikusten baitu barrenean pertsona gaukena, baino bai ohartu daitezen humiltasun horrek zenolako garrantzia daukan jangoikoaren aurrean humilak izatea
horrek ez du esan nahi, halako tristurakin bezala, humilatu bezala, ez, holako sentimendurik ez duen Jangoikoak, baina bai humiltasuna. Ohartzea guk behintzat bere premia daukagula, bera gabe ezer gutxi egin dezakegula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki beren bokazioa eta bilatzen ari diren pertsona guztien alde Jangoikoak argia eman dezaien eta grazia eska dezaiogun jaunari. Eskatuko dugu baita ere gaurko meza santu honetan Jangoikoa ezagutuko ez balute bezala bizi diren guztien alde. Berarekin topo egiteko aukera izan dezaten bere maitasuna sentitzekoa eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakerenak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, matxondoaren indarrak eta gizakiarenak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta dakarzkizugun doaiak, egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zure erospenaren betierako sari gertadakigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen zuri eskerrak ematea, bedeinkapen eta gorapen kantuz zu gorestea, diren guztien egile eta helburu zeran aita ahal guztidun betireko horri. Zuk ezkutuan utzi diguzu, aintzaz eta ahalmenez jantzirik eta gure historiaren jaun eta epaile eginik, zure seme Jesu Kristo zeruetako odeietan agertuko den eguna eta ordua. Egun izugarri, baina aintzatsu hartan, mundu honen irudia galdu egingo da, eta zerulur berriak jaioko dira. Orduan, ospez beterik azalduko zaigun jauna bera, dator orain gure birera. Gizaki bakoitzarengan eta gertaera bakoitzean guk sinismenez onar dezagun, eta maitasunez haren erreinuaren zai bizi gaitezen. Horregatik, haren azken etorrera itxaroten degula, aingeru eta santuekin batean zure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazua da santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Milagrosaren intentzio bat. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jaingoiko aital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerena, santu izan beti zure izena, etor beti zure erreinua, egin beti zure naia zeruak bezala lurrean ere, emaituzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrak barkatzen gure ezkero, eta ez duten talde araman, atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk dentzen Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
egin dezagun otoitz. Hon egin dezaigula jauna, orain ospatu dugun sakramentu honek. Eta egizu mundu honetako gauza ieskorren artean erromes gabiltzanok zeruko ondasunak maita ditzagula eta hoietan jar dezagula gure bihotza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Coronavirus bola dira, leitzen ez da izan da bola. Ja parada. Zer moduz?